Kaixo, imaginatu zer pasako zen jendearen burutik duela milaka urte zientziak azalpena aurkitu aurretik ikusterakoan zenbait arroka beren kabuz metalezko tresnetara pegatzen zirela. Magia, sorginkeria, greziarrek uste zuten arroka hauek arima zutela. Gaur egun badakigu zergatik gertatzen den fenomeno hau edo agian ez uste bezain ongi. Horregatik gaurko saioan magnetismoa ulertzen saiatuko gara, adibide eta jolasen bidez, modu divertigarrian. Eta erakarpen hori zertarako baliatzen dugun erakutsiko dizuegu. Eta urtebetetze tarta bat ere badugu. Norentzat izango ote da? Has gaitezen! Hozkailuko atea apaintzeaz gainera, imanek aplikazio anitzak eta harrigarriak dituzte. Begiratu zure ingurura. Sukaldean daukazun indukzio plaka adibidez, imanez osatuta dago. Horregatik bota behar izan zenituen zure lapiko zaharrak eta metal ferromagnetikoz egindakoekin ordezkatu. Sukaldetik irten gabe, mikrouhin labeak ere iman indartsuak ditu, eremu elektromagnetikoak baliatzen baititu janaria berotzeko. Tira, jakizu etxeko elektrogailu guztiak ordaintzeko erabili zenuen kreditu txartelak ere, zinta magnetiko bat duela, zure bankuko datuak kodetzen dituena. Baina ziur hori badakizula, noizbait txartelak funtzionatzeari utzi eta imantazioa kendu zitzaiola esan zizutelako. Behar bada zure poltsa ixten duen imanak kaltetu zuen edo zerbait ordaintzerakoan alarma kentzeko erabili zuten gailutik gertu utzi zenuen, imanduna hori ere. Telebistaren pantailan, bozgorailuetan, motor elektrikoetan, erresonantzia magnetikoetan, imanak non nahi daude. Are gehiago, lurra bera iman erraldoi bat dela esaten da, imanen poloek planetaren ipar eta hego poloetara orientatzeko joera naturala dutelako. Azken finean, zer da iparrorratz bat, ez bada imantatutako orratz txiki bat. Unibertsoan funtsezko lau indar daudela esaten da fisikan, gravitatorioa, elektromagnetikoa, nuklear bortitza eta nuklear ahula. Horietan, txikitatik gehien liluratu izan gaituena, elektromagnetikoa izan da, norrezta, imanekin jolastu. Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultatera etorri gara, jolastuz, elektromagnetismoari buruz ikastera. Kaixo Nerea. Kaixo. Jolastera eta ikastera etorri gara. Bai. Imanekin jolastera eta hor barruan zer duten ikastera. Erakutsiko diguzugu, ez da? Bai. Az gaitezen. Zer duzu hor? Hemen daude bi iman, txikitan, denok jolastu dugu imanekin, eta badakigu imanek bi polo dituztela, ez? Hemen bi kolore desberdinekin pintatuta daude, orduan badakigu polo berdinak, kolore berdinekoak elkarri hurbildu nahi ditugunean, ezin dugu, haien artean indar aldatzaile oinarrizko gauza bat. Eta polo desberdinak nahi gabe elkartzen dira. Hau da denok daukagun imanen ideia, magnetismoa, ez? Gero badakigu ere bai, zeragina duten, hemen daukagu iparrorratz bat, izan ere lurra, posi dezakegu iman erraldoi bat dela, eta hau ere iman bat da. Hau ere iman bat da. Uste badugu orientatzen da lurraren eremu magnetikoaren norabidean. Baina, eragiten badugu iman batekin, ikusten dugu mugitzen dela. Lurraren nukleoan burdin likidozko korronteak daude, eta korronte horiek sortzen dute magnetismoa edo magnetismo makroskopikoa. Korronte elektrikoak, kargak mugimenduan, magnetismoa sortzen dute. Pentsatu dezakegu materia atomoz josita daudela, atomo horiek ez daude edonola ipinita, baizik eta antolamendu zehatz bat daukate, eta eredu planetario bat baldin badaukagu buruan, pentsatu dezakezue elektroi guztiak atomo bakoitzari bueltaka dabiltzatela. Hori korronteak dira.
Orduan, atomo guzti horiek nolabaiteko ordena baldin badaukate eta danak formal alde berdinera baldin badaude giratzen, elektroiak nahi dut esan, horrek bataz bestean makroskopikoki magnetismoa sortuko du. Baina pentsatu beste material bat daukaguna, eta material horretan atomo batek elektroiak biratzen du bertara, besteak horrela, hurrengoak horrela, desordena dagoela. Orduan, bataz bestean, naiz eta danak berez magnetikoak izan, bataz bestean magnetismoa zero da. Gu jartzen baldin badugu hemen iparrorratza, orientatzen da, jarriko dugu orientatuta aria iparraren norabidean, gora bera, eta orain itxiko dugu gure zirkuitoa. Orain berriro ere erotu egintzen ikusten dugu iparrorratza jarri dela gutxi gora bera perpendikularra ariarekiko. Zer gertatu da Nerea? Guk pila honekin jarri ditugu, hemen dana daukagu ari metalikoa itxita, eta dauzkagu elektroi libreak, mugitu daitezkenak. Orduan, pilak energia eman die mugitzeko, eta hemendik korronte bat elektroien mugimendua egon da. Korronte elektrikoa da, efektu elektriko bat da, baina ikusi dugu iparrorratzaren gainean egin duela imanaren efektu berdina, desbideratu egin du. Orduan, honik suposatzen du lehenengo lotura elektrizitate eta magnetismoaren... Bi mundu horien artean. Hau da, elektrizitateak efektu magnetiko bat sortu du. Elektrizitatea eta magnetismoa aparteko indarrak zirela uste zen, Michael Faradayk indukzioa ikertu zuen arte, indukzio elektromagnetikoa hain zuzen ere. Ikusi dugu nola karga bat mugitzen denean, korronte bat daukagunean, magnetismoa sortzen du, iparrorratza mugitzen du. Faradayk egin zuena da aurkako galdera erantzun. Hau da, korronte elektrikoak kargak mugimenduan magnetismoa sortzen dute? Hartuko dut harri magnetiko bat eta ipiniko dut eroale baten ondoan eta saiatuko naiz kargak mugimenduan ipintzen. Eta tamalez, erantzuna izan zen ez. Txoio bat izango litzateke, ze horrelako harriak naturen agertzen dira eta nire mobila kargatuko lukete arazorik gabe. Faraday ohartu zena zen, imana berez ez da gai, elektroiak edo kargak martxan ipintzeko, baina mugitzen baldin badugu imana, orduan bai, kargak mugituko dira eta korronte bat sortaraziko du. Hemen daukagu arila bat, hau da, azkenean ari metaliko bat, biribilkatuta, eta lotzen dugu beste bi ariekin, hemen berdea eta gorria, eta hau da amperimetro bat. Hemen dago orratz bat, eta korronte bat pasatzen denean zirkuito itxi honetak. Orratza mugitu egingo da. Eta egingo duguna izango da, hartu imana eta sartu atera. Ikusten dugu, sartzen dudanean alde batera, ateratzen dudanean bestera. Alegia mugitzen den imanak sortzen du korronte bat. Ikusi dugu Faradayren esperimentuekin, indukzioaren fenomenoaren ondorioz, imana mugitzean korronte bat sortzen dela. Hemen beste adibide bat. Hemen daukagu iman bat, hemen daukagu kobrezko odi bat oso potoloa. Jarri eskua azpian, mesedez. Orduan, guk hau botako dugu. Botatzen dugunean, honek sortzen duen eremu magnetikoa aldatzen ari da. Mugitzen delako. Eta hemen metala daukagu elektroi askeak. Beraz, mugitu daitezke. Sor dezaketek korronte bat. Botatzen dugunean, ikusten dugu, ematen du ez da. Frenatu egiten du, eta ez da itxasten. Bai, orduan, hemen sortzen diren imanak, dira justo polo berdinak elkarren ondoan egongo balira bezala. Eta indarra ikusi dugu, aldaratzailea izango dela, gorantzakoa, orduan egiten du gravitatearen kontra. Balazta magnetikoak printzipio bera erabiltzen du. Imanik gabe pendulu bat da, baina eremu magnetikoaren eraginpetik pasarazten dugunean gelditu egiten da. Hori, garraio bideetako balaztetan erabiltzen da besteak beste. Motorretan ere aplikatzen da elektromagnetismoa. Hau, motor homopolar simple bat da, eskematikoa ia. Zirkuitua ixtean mugimendua sortzen da. Faradayren esperimentuetan oinarritzen dira besteak beste, gaur egungo kotxe elektrikoak eta aerosorgailuak.
Eta hori da gaur egun gure teknologiaren oinarrizko esperimendua eta gure makina elektriko guztiak horretan daukate fundamentua. Material ez magnetikoak eta material magnetikoak. Gehiago sakonduko dugu. Izan ere, material magnetikoak sailkatzeko aspaldiko arazoa ebatzi dutela jakin berri dugu. Nazioarteko talde batek egin du, eta tartean, Euskal Herriko Unibertsitateko Luis Elkoro irakasleak hartu du parte. Bueno, Luis, hasi gaitezen oinarritik berriz ere, materialek barruan dute antolaketa edo ordenamendu jakin bat. Simetria sartzen da hor, antolaketa edo ordenamendu horrek magnetismoa eragiten du batzuetan, zuek abiapuntu hori izan duzu, oso urrutira iristen. Bai, hemendik hasita, pizkanaka puntu abstrakto bateraino aldu gara. Zer da lortu duzuena? Lortu duguna da metodo eraginkor bat diseinatzea, material topologikoak identifikatzeko. Material topologikoak dira, formaren arabera material bakar bateko puntu desberdinetan jokabide magnetiko desberdinak dituztenak. Gakoa topologian dago. Eta zer da topologia, kontzeptu matematiko bat da? Kontzeptu matematikoa da, beti ikusi dugu adibide berbera, behar da, esfera bat transformazio oso txikiak eginez posibila dela transformatzea zilindro batean edo kubo batean, baina ezin dugu hartu esfera bat eta pizkanaka transformatu donut bat izateko. Ze momenturen batean zuloren bat egin behar da. Alegia aldatu egiten da, forma batetik bestera, esan daiteke. Pasatu dezakegu batetik bestera, moztu gabe. Eta horrek zertan lagun dezake material magnetiko eta ez magnetikoen sailkapena egiterakoan? Orain arte material topologiko horiek identifikatzeko aztertu egin behar zen funtzio hori osoa, espazio osoan. Eta horrek denbora luzea behar duz, egin beharreko kalkuloak. Astunak dira, ondo identifikatu egin behar da zer kalkulo egin behar diren detektatzeko material bat topologikoa den ala ez. Gure kasuan, diseinatu egin dugu metodo bat, simetrian oinarrituta, identifikatzeko segundu batzutan material hori topologikoa den ala ez. Metodo hau simetrian oinarritzen da, izan ere, simetriak materialen propietateak ezagutzen laguntzen du. Adibidez, kubo hauek materialez magnetiko bat irudikatzen dute, esfera bakoitza atomo bat izanik. Irudiko ardatzarekiko 90 gradu biratzen baditugu, egitura errepikatu egiten da, berdinak dira biak. Aldiz, beste kubo hauek material magnetikoak irudikatzen dituzte. Orain atomoak iman txikiak dira, bakoitza norabide jakin batean orientatuta, beraz, ardatzarekiko biratzen baditugu, egitura ez da errepikatzen. Simetria bakoitzean topologia ezberdina da, eta beraz, sistema magnetikoetan simetria aukera gehiago daude. Taula horiek izan dira garatu dituztenak. Izugarrizko aurrerapena egin omen duzu ez da, sailkapen metodologia hori garatzerakoan. Material ez magnetikoetan, sailkatzen lan hori eginda zegoen eta guk aplikatu dugu material topologikoak ez magnetikoak detektatzeko edo identifikatzeko. Baina magnetismoarekin sartu ginenean, aurreko tresneri hori osoa egin gabe zegoen. Orduan, lana askoz komplikatu izan da. Bueno, eskerrik asko, Luis. Mundu harrigarri honetan egiten izateagatik. Eskerrik asko zuei. Sarean txertoek iman erraldoi bihurtzen gaituztela gezurtatzeko bideoak ugari dira. Kontrakoa frogatu nahi dutenak bezain beste gutxi gora bera. Grafenoa eta metal astunak ez, izerdia eta azaleko koipea dira ustezko efektu magnetikoa azaltzen dutenak. Ura eta xaboi pixka batekin magikoki desagertzen den albo ondorioa. Oraintxe ikusi dugu elektromagnetismoa eta indukzioa erabiltzen dugun teknologia askoren funtsa direla. Baina elektroimanei erabilpen errazagoa eta zuzenagoa ematen zaie batzuetan, adibidez metalak alde batetik bestera mugitzeko edo beste material batzuetatik bereizteko.
Printzipio bera erabiliz arrantza ere egin daiteke. Iman oso indartsuak soka bati lotu eta uretara jaurti. Arrainak harrapatzen direnean bezala, ez dakiztu ariaren beste muturrean jarritako beitari zer kelduko dion. Eta hori da jardun honi emozio puntu bat ematen diona. Arrantza magnetikoak erakarri egiten du jendea. Horren froga dira sarean zaletasun honen inguruan aurki daitezkeen 100 webgune, bideo eta eduki. Bai, imanak oso divertigarriak dira. YouTubeko kanal honek jolaserako hainbat proposamen egiten ditu. Hau adibidez, modu egokian jarriz gero azeleragailu bat eraiki daiteke imanekin. Kanika azeleragailu bat. Genevan, Suitzan ere badute azeleragailu bat. Eraztunetatik ziztu bizian pasatzen diren partikulak bideratzeko erabiltzen dituztean imanak. Imanak edonon eta edo zertarako. Adibidez, orain esaten ari naizena entzuteko. Bozgorailuen barruan dauden imanek energia elektrikoa soinu uin bihurtzen dute. Imanik gabe hortaz, ezingo genuke irratia entzun. Webgune honetan, munduko txokorik urruneneko irratikateetan botatzen ari direna zuzenean entzutea posible da. Eta agertu ditugunak ere bai, noski. Espezie inbaditzaile guztiek, edo beto esan da, espezie arrotz guztiek ez daukate arrakasta bera leku eta garai guztietan. Batzuek, bereak ez diren inguretan askatuz gero, ez dute aurrera egiten. Beste batzuek bai. Elhuyarrek eta Euskadi Irratiak elkarrekin ekoizten duten Norteko Ferrokarrila zientzia divulgazio saioak 25 urte bete ditu. Denbora tarte horretan, 1000 saio inguru ekoiztu ditu Elhuyarreko divulgatzaile taldeak. Horretarako, unibertsitate, erakunde zientifiko eta ikerketa taldeen lankidetza eta babesa ezinbestekoak izan dira. Astero, ordubeteko irratsaioan, Euskal Ikerketa Sareko bi zientzialari edo ikertzaile izaten baitira. Eta gu bagoaz, oraingoz hau izan da dena hemen Norteko Ferrokarrilean Mikel Olazabal teknikan eta ni, Guillermo Roa mikroan. Programaren azken urteetako gidariarekin, Guillermo Roarekin hitzordua egin dugu. 25 urte antenan egotea, ez baita sarritan gertatzen. Ona, Willy, zorionak, benetan eta bihotz-bihotzetik, ez? Eskerrik asko. Badakizu zergatik egin dugun tarta eta putz egite hori ez da, zure aurpegia ikusteko, maskara jantzi, irratiaren magia esaten da ez da, ahotsaren atzean dagoen pertsona, eta kasu honetan musukoaren, maskarillaren atzean dagoen pertsona, ezagutu nahi genuen. Egia da, nire irudia ez dela agertzen normalean, eta, bueno, batzen batek esan dit, imaginatzen zintudan, hola morenoa, hilek iskurra eta edo zaharragoa. Zuzara aurpegia, baina Nortekoren atzean beste aurpegi batzuk ere eta beste ahots batzuk ere izan dira, ez da? Esan dezagun hori hasieratik. Hori da, 1986an hasi ziren Nortekorekin, Pili Kalzada garai hartan zen esataria. Geroztik pasatu izan dira 4-5 pertsona eta gero 2004tik aurrera nik hartu nuen. Zenbat urte hortaz? Nik 17 egin ditut, 18garrenean nago. 18 urte mikrofonaren aurrean. Nola lortzen da hori? Sekreturen bat edo badago? Ez, irautea besterik ez. Ezagutzen ez duenarentzat. Nola salduko zenioke Norteko Ferrokarrila, Norteko? Bueno, programa lasai bat da, programa tematikoa da, gauean entzuten den horietako bat, gaueko 9, 10, hor inguruan entzuten den programa da, eta zientziari buruzkoa. Orduan hartzen dira gaiak zientzia edo inguruko gaien artean, eta saietzen gara solasaldi lasai bat egiten horrekin. Gaur egun, eta duela 18 urte hasi zinenetik, baina 25 urte atzera nola aldatu da divulgatzeko lan hori edo zeregin hori?
Nik esango nuke garai hartan zientzialariok ez genuen mikro baten aurrean egoteko ez da ideiarik. Ez nola egiten zen, ez intentziorik ere. Eta ikerketa zen mundu bat eta komunikazioena beste bat. Eta urte hauetan gertatu izan dena da pixkanakako uztartze hori, eta pixkanaka ikuste dituzu, gaur egun ikuste dituzu zientzialariak komunikabideetan, eta alderantziz, komunikabideetako profesionalak laborategitan ere sartu dira, ikusteko zientzia nola egiten den. Horrek esan nahi du, 25 urte behar izan direla, zientziak komunikatzearen garrantziaz jabetzeko, edo pixkana joan da mezu hori zabaltzen. Bai, pixkanakakoa izan da, baina hala ere badago orain, zientziak balio bat dauela, badago ideia hori, eta zabalduta dago, eta horrek lagundu du. Zientzia ez da dena, baina zientzia errealitateren parte bat bada, edo deskribatzen du, ez? Eta horrek laguntzen du baita komunikabideetan ere. Irratiaren magia, nik ez dut, nire irudia, jendeak duen irudia ezin dut aldatu, baina zuk esan duzu ez da, jendeak morenoa imaginatzen hau, irratiak badu magia, ez da, bada medio berezi bat. Egia da guk ez dugula irudiaren abantaila, baina ez dugu irudiaren morroitza ere. Zain edut, Jupiterri buruz hitz egiteko, ez dugula behar Jupiterreko irudi marabillosoak edo Txinakoak berdin zait. Momentu batean sartu gaitezke gaian, hori gabe. Bestalde egia da horrek emate dizula beste mundu batean murgiltzeko sentsazio hori, ez? Irratiak ez dizu hori ematen irudiz, baina soinuen bitartez eta musikak eta batez ere solasaldi batean sartu zaitezke mundu jendeak jartzen dituela irudiak, ez da? Hori da. Eta alde horretatik gainera batzuetan egin izan dugu oso gai grafikoak ikusteko modukoak bisualak, adibidez kolorei buruzko atal bat dugu Norteko Ferrokarrilean, eta orduan zuk kolorei buruz hitz egiten duzu eta da entzuleak hori dena prozesatzen duena eta irudia jartzen duena edo eraikitzen duena. 25 urte hauetan, kasu honetan 18 urte mikrofonaren aurrean, zenbat gai ez ote zenituen egin? Eskatu banizu bat, bi, gogoratzeko, beti esaten dena, ez da? Konpromisoan jartzen ari naiz orantxe Willy. Gai asko izaten dira adibidez historiarekin lotuta. Zientzia, Erdi Aroko zientziaren historia adibidez, edo arabiarrek ekarritako, Europara ekarritakoak, edo Australiako ekologiaren historia, edo ez dakit. Historia denboran atzera, esan nahi duzu. Bai, denboran atzerako begira, historiak beti ematen dizu aukera oso gai ezberdinak jorratzeko. Eta gero zientziaren barruan ere, gaurko zientziaren barruan ere, dago zientzia purua esan deitzen duguna, eta horren inguruan dauden gai guztiak ere bai. Ez dakit, gogoratzen dut adibidez elkarrez eta programa oso bat egin genuen dinosauruen fosilen merkatuari buruz, adibidez, ez? Eta bueno, hori da zientzia? Ez, hori merkatua da, hori merkantilizazioa da. Bueno, pixka bat zientziaren inguruko gai bat. Pertsonalki zuri, Guillermo, Willy, Roari, zer eman dizu Nortekok? Bizitza aldatu dit. Bizitza aldatu dit. Nik kimikaria naiz eta laborategi batean sartutan nengoen, laborategi teoriko bat, ordenagailuz betetako laborategi batean, eta hortik komunikabideen mundura pasa nintzen. Eta pasatu eta segituan hasi nintzen irratian. Eta aitortzen dut lehen irratia asko ez nula entzuten adibidez, eta orain, irratia dela eta podcastak eta da nire egunerokoan. Baina profesionalki ere, irakatsi ditonek guztiak modu bat komunikatzeko, modu bat zientzia tratatzeko, eta kontaktua nolakoa den zientziaren munduaren barruan ez dagoen jendearekin. Bueno, esango dizut, eta hau bai dela lorea zuretzako kimika egiten duzula irratian ere, ez da? Kimika duzula, esaten den bezala, ez da? Bueno, baliatu kamerak publizitatea egiteko Norteko noiz, eta nola entzun daiteken? Norteko asteroko programa bada, ostiralean gaueko 9:00 eta larun batean arratsaldeko 3:00. Eta interneten noiz nahi, eta non nahi. Hori da, eta podcast bitartez ere nahi duenak lokalizatu egiten du bai. Zorionak benetan. Eskerrik asko Iñaki. Gizakiak beti egin nahi izan du egan bere kabuz.
Horixe izan zen Leonardo da Vinciren ametsa. Libre, txoriak bezala libre, toki batetik bestera airetik bidaiatzea. Non egoa, han zangoa. Wright anaiekin hasi zen ametsa betetzen. Bai, gaur egun egan egiten dugu joaten gara batetik bestera, baina normalean eraman egiten gaituzte. Enpresa suediar honi esker hala ere, Da Vinciren ametsa erabat betetzeko bidean da. Jetson 1 dronea datorren urtean jarriko dute salgai, baina gustatu bazaizue izan pazientzia. Ekoitzi dituen guztiak salduak ditu dagoeneko konpainiak. Ez da gutxi, kontuan izan da, zuk muntatu behar duzula azkenean dronea. Altzari suediarrekin bezala, erdi muntatuta jasoko dituzu gailuaren piezak. Hortik aurrera, jarraibideak segi eta zorte on! Ez dakigu, jarraibide horietan droneak bete beharko dituen aireko araudiari buruz zerbait esaten den ala ez. Momentuz eta arlo honetan behintzat, teknologia legeen aurretik doa. Askatasunak itxaron egin beharko du. Datorren asterarte, agur!